urte honetan domotikako moduluan 3 teknologia desberdinekin ibili gara lanean. Lehenengoa zentralidade bat izan zen, zentralidade honetan gauza desberdinak konektatu dira. Lehenengo eta behin, etxeko lehenengo zonan, 2 intrusiñoko sentsore konektatu dira, alarma baten gainean aktu egin duenak. Etxeko bigarren zonan, beste intrusiñoko sentsore bat jarri da, infragorri teknologiakin. Honek desektibaiteko kodigo bat erabili dira. Hau eta gero, temperatura sentsore bat jarri du, honek rele baten gainean aktu egin dugu, eta termostatoa simule betu. Gero sukaldean, zuan detektore bat konektatu du, alarma bat aktibo egin duena, eta inundazio sentsore bat bai, eta honek autobalbula bat aktibo egin du. Aparatua logo izan da, eta honetan detektore krepuskular bat konektatu du, honek pertsiana baten eragiten dau, eta eguneko iluntasuna edo argitasunan arabera igo eta baja egiten da. Hontaz aparte, pertsianiak aukeria dako pulsadore bidez funtzionaileko. Eta hau eta gero, ur pompa bat bete konektatu du logora, esaten sentsore batekin, eta honek erregatze sistema bat simulatzen dau, eta honi be logo programa bat hartu zeu funtzionatzeko. Eta atzenengo erabili duen teknologia KNX metodu izan da, eta honekin lortu gurua izan duna da, eta lortu duna, 3 bonbilak eta 2 pultsadorekin 3 estena desberdin lortzea izan da.